Atzo hezkuntzaren aldeko munduko ekintza astea hasi zen eta apirilaren 7 arte iraungo du. Gaur gurekin Unai Zabaleta daukagu, kanpainaren koordinatzailea edo taldeko kidea eta xehetasun guztiak emango dizkigu. Arratsaldeon eta ongi etorri. Kaixo, zer moduz? Ongi, Madrid Korajetik zatoz. Horixe da, bai. Bai, eta konta iguzu zertan datza ekimen hau? Ekimen hau hezkuntzaren aldeko munduko ekintza astea da. Eta hezkuntzaren eskubidea Espainia osoan zehar eta baita ere munduan zehar egun baino gehiagoko herrialdeetan lantzen den ekimena da. Eta ikastetxeekin edo ikastetxeen bidez lantzen dugu ikasleak sentsibilizatzeko, mobilizatzeko eta baita ere eragin politiko bat edo politiko pixko bat egiteko. Orduan orokorrean horretan datza. Kalitatezko hezkuntza jasotzearen aldeko, eskubide horren alde. Bai. Bai. Gure gudakigunez munduan zehar hezkuntzaren eskubidea ez da errealitate bat, denok ez dugu hezkuntzarako eskubide bat bermatua, eta horregatik uste dugu oraindik horren inguruan sentsibilizatu egin behar dugula. Azken finean, guretzat errealitate bat da, hemen adibidez Nafarroan erraza dugu ikastolara edo eskolara joatea, denok orokorrean egiten dugu eta badaukagu aukera, baina horrela ez da mundu osoan zehar eta horren ondorioz horrelako kanpainak egiten dira. Bai, hemen normalizatua dago, baina eta horregatik askotan ez gara kontziente ez da bere garrantziaz ere. Horixe da, gu badakigu jaio eta gero 3 urtetara goazela eskolara, hasten gara eta oraindik 20 piko urtera arte badakigu unibertsitaterako aukerak ditugula, baita ere ikasketa derrigorrezkoak egiteko, derrigorrezkoak direla ez, eta guretzat esan duzun moduan ez da garantzizkoa, ez diogu garantzi handiegirik ematen. Horren ondorioz, guk sentsibilizatu behar dugu gure ikasleria eta jakin behar dugu horrela ez dela mundu osoan eta oraindik lortzeko helburu bat dela. Bai, hor elementu asko daudelako, kalitatezko hezkuntza batek eramaten du kalitatezko bizi batera, genero parekatu berdintasunean zerikusia dauka. Horixe da, bai. Azken finean, hezkuntzak egiten duena da pertsonei baliabideak ematea. Azken finean, hezkuntza tresna bat da gure bizitzaren zehar erabakiak hartzeko gai izateko, ez? Eta ez bakarrik erabakiak hartzeko, baizik eta erabaki horiek burutzeko. Azken finean, herrialde baten garapenerako oso garrantzitsua da. Eta esan duzu moduan baita ere, genero berdintasunerako nahitaezkoa. Badakigunez, nahiz eta hemen horrelakorik ez gertatu, beste herrialde askotan emakumeak baita ezin dute, debekatuta dute hezkuntzarako eskubidea. Eta dakigunez, alfabetatu gabe dauden emakumeak gizonezkoak baino bikoitza dira, ez? Gaur egun orduan munduan zehar. Orduan gure ustez ez da bakarrik hori hezkuntza gehiago jakiteko, baizik eta bizitza duin bat lortzeko tresna modukoa, ez? Baita ere bidezko gizarteak sortzeko, adibidez esan dugun bezala, genero berdintasunaren ikuspegiarekin. Bai, eta pentsamendu kritikoa garatzeko eta bai, horixe da. Bai, noski guk lantzen ditugun unitate didaktikoetan, baita ere, horrelakoak oso kontuan hartzen ditugu. Azken finean, gure oinarrietan badaude sentsibilizazioa, mobilizazioa eta eragin politikoa, eta zuk esan duzunez, adibidez mobilizatzeko eta gure eskubideak eskatzeko zentzu kritikoa edo kontzientzia kritikoa edukitzea nahitaezkoa da ere. Bai, nazioarteko ekimena da urtero ospatzen dena. Bai, horixe. Bai, hemen Nafarroan ikastetxe, nork hartzen du parte? Guk egiten duguna da, hiru gobernuz kanpoko erakunde eramaten dugu, Madre Coraje, Fundación Fabre eta FISC hemen Nafarroan. Nafarroko gobernuak dirustatzen du proiektu hau, eta gaur egun lan egiten dugu 45 ikastetxeekin. 45 ikastetxe horiek ez da gure erabakiaren ondorioa, baizik eta gure beraiekin kontaktatzeko saiakeraren ondorio eta beraien
gaia lantzeko grinaren ondorio. Orduan, guk egiten duguna da gure proiektua ahalik eta ikastetxe gehienetara ireki, eta ikastetxe horiek egiten dutena da beraien barruan sartu, eta horrela lantzen dugu. Kalkulatzen dugu gutxi gora bera, hemen Nafarroan 7.000 ikasle baino gehiagorekin, neska-mutilekin egiten dugula lan, eta gutxi gora bera ideia bat egiteko, hori dira gaur egun 45 ikastetxe hemen Nafarroan. Eta nola lantzen da hau? Bai, guk esan dizudan moduan, ari dut garrantzi handia ematen gure 3 oinarrietara, lehenengoa sentsibilizazioa, eta formakuntza. Guk egiten duguna da, ikasgelan sartu ordez, egiten duguna da irakasleria formatu. Orduan, egiten ditugu formakuntza batzuk eta irakasleentzako. Osea, guk lan taldekoek, teknikariak egiten duguna da formakuntza batzuk, baita ere aholkularitza moduan egiten dugu lan, zalantzari badute edo, eta baita ere ematen dizkiegu unitate didaktiko batzuk. Unitate didaktikoak hauek litzateke, hemen ekarri dut kopia bat, ez daukat euskarako kopiarik, bukatu zaizkigu, baina baditugu ere. Baita ere interneten aurkitzen aldira, gure web orrialdean, doakoak dira eta libre daude denontzat. Eta orduan egiten duguna da honekin horrela laburki tresna bat, baliabide bat irakaslei eman, bere erabileran formatu, eta gero irakasleek egiten dute bere partea dela unitate didaktiko hauek eta balore hauek eta jakintza hauek ikasleetan edo ikasleekin landu. Paper birziklatua erabili izana ez da kasualidadea, ez? Ez da, ez. Aurtengo gaia badugu iraunkortasuna, bai ingurumenarena, bai soziala. Uste dugu bi iraunkortasun motak edo eskutik doazela, oso estu lotuta daude. Eta nahiz eta ingurumenarekin edo iraunkortasunarekin zerikusia duten irudiak edo oso berdeak izan eta horrelako irudiak gure burura etorri, iraunkortasuna gure esku dagoenez, iraunkortasun soziala ere garrantzizkoa da, bai soziala, ekonomikoa eta pertsonekin zerikusia duena. Hori da aurtengo gaia, beti lantzen dugun gai orokorra edo gai nagusia, bada hezkuntzaren eskubidea, esan dudanez, baina gero indarra ez galtzeko kanpaina urtero berriztu egiten da. Eta orduan, aurtengoa erabaki dugu iraunkortasuna izatea, bere arazo edo gai nagusiarekin klima aldaketa izanik, aurten, klima aldaketa oso nabaria egiten ari da, ez? Adibidez, hemen otsailean egon gara, udaberri aurreratu batekin, otsailean zeuden loreak loretzen, eta hori da gure gaia, ez, aurtengoa. Hala ere esan duzu, 3 oinarri daudela lehendabizikoa sentsibilizazioa esan duzu? Bai, eta hurrengoak dira mobilizazioa eta eragin politikoa. Orduan guk behin esan dudan unitate didaktikoak banatu ditugunean eta gero irakasleria formatu dugunean, orduan guk egiten duguna da mobilizazio ekitaldi batzuk prestatu. Orduan unitate didaktikoetan bertan azaltzen da zertan datza mobilizazioa, dena superongi azaldua dago, hau da guk irakasleria ez dugu lanpetzen, baizik eta baliabide bat, tresna bat ematen diegu. Eta orduan ekitaldi horiek egiten dira hezkuntzaren aldeko munduko ekintza astean. Aprileko lehenengo astea da, eta izan. Hori hemen Nafarroan, baina ez da mundu osoan data berberetan, ez? Hori da. Espainia mailan erabaki dugu aste hau izatea. Azken finean oporrak baino lehenagokoa delako eta irakasleen gomendioa hori izan delako, guk beti gaude irekita edozein ideietara edo edozein gauzetara. Baina gero bakoitzak, herrialde bakoitzak lantzen du bere proposena den astean, hori da bai. Eta ekitaldi horien inguruan, asteazkenean apirilak 3 joango gara Tuterara, eta bertan Tuterako zenbait ikastetxeekin eta beste ikastetxe nahi dutenekin azken finean, egingo dugu bertan ekitaldi bat. Mobilizazio bat da ibilbide batekin eta gero
ikastetxe bakoitzak prestatzen du erakustaldi edo erakusketa bat, beti oinate didaktikoetan oinarrituta eta beti gaiarekin zerikusia duena. Eta gero larun batean, lauean, ostegunean, bai, bertan egingo dugu Iruñeko ekitaldia eta egingo dugu ibilbide bat ingurumen hezkuntza museotik Caballo Blanco begiratzailera, begiratokira arte. Orduan, pasatuko gara baita ere hezkuntza departamentutik eta hori izango da pixko bat mobilizazioa. Azken finean guk nahi duguna da, esan dugunez, kontzientzia kritiko bat sortu eta ikasle txiki-txikiak beraien eskubideak eskatzeko gai izatea eta horretan ikastea hori txikitatik. Orduan hori izango litzateke bigarren zutabea. Hori da. Eta falta dena da. Eta azkeneko oinarria eragin politikoa. Guk egiten duguna da, gure inguruko politikariei, batez ere gaiarekin zerikusia duten politika arloko politikariei, ordezkariei, pixko bat hori kanpaina aurkeztu eta baita ere zenbait eskaera egin. Orduan, adibide moduan egon ginen parlamentuan, lantalde osoa, baita ere eraman genituen pare bat irakasle, beraien esperientzia aurkezteko, eta hezkuntza arloko parlamentuko ordezkariekin egon ginen bertan aurkezten eta haiekin hitz egiten. Orduan, azken finean guk uste dugu hori baduela inpaktu gutxienez txiki bat beraien erabakietan, erabaki politikoetan. Eta hori litzateke adibide bakar bat baita ere egiten duguna da, adibidez ekitaldietara baita ere politikariak gonbidatu. Eta etorriko dira ostegunean ingurumen arloko zuzendari orokorra, nagusia, baita ere hezkuntzaren departamentuko zuzendaria, eta baita ere Iruñeko udaleko hezkuntzako zinegotzi ordezkaria. Orduan, baditugu zenbait politikari, beraiek hitz egingo dute ekitaldian ere, eta ikasle guztien eskaerak entzungo dituzte ere. Orduan hori litzateke hirugarren oinarria edo eragin politikoa. Azkenean, dagoeneko hartutako konpromesu batzuen betetzea eskatzen da. Horixe da. Bai, ez da guk ez ditugu konpromiso horiek inondik hartzen, azken finean hartutako konpromisoak dira, nazioarteko herrialde guztiek hartutako konpromisoak. Agenda 2030 horretan 17 garapen iraunkorrerako helburu daude eta laugarrena kalitatezko hezkuntza da pertsona guztientzat eta leku guztientzat. Orduan, azken finean guk esaten ari duguna da, zuen zeregina betetzea. Gure eskaerak ez dira oso horrela guk asmatutakoak, baizik eta beraiek ordezkari politikoak sinatutakoak. Orduan, horien betetzea eskatzen dugu. Hau aste batetan zehar emango den ekimena da, baina ez da bat-bateko lana, baizik eta atzetik asko dago. Hori da. Hemen Nafarroan 2007 urtetik okerrez banago hasi zen lanean, alboan deituriko beste gobernuz kanpoko erakunde baten eskuz, ikastetxe oso gutxirekin, uste dut 8 zirela, ez nago orain ziur. Eta, hortik ja hasi gara lanean, gutxi gora bera, beti igotzen, handitzen. Eta, baita ere, finantziazioa handitzen. Azken finean, Nafarroako gobernuak egiten duen apostua honekin nahiko handia da, oso polita, eskertzekoa. Eta, esaten duzunez, ez da bat-batean sortutako kanpaina bat, baizik eta urtez urte landu den kanpaina bat. Eta espero dugu datorren urtean ere lantzeko aukera izatea. Urtero eta urtean zehar? Horixe da. Ez da bakarrik aste bat, nahiz eta ekitaldi nagusiak edo gauza nagusia inpaktu gehien duena aste bat izan, baizik eta kurtso osoan zehar lantzen da. Guk irailetik hasten gara ikastetxeekin kontaktuan, baita ere hasten gara unitate didaktikoak sortzen, eta Espainia mailan beste autonomia erkidegoekin eta beste probintziekin koordinatzen.
eta horren ondorioz badute irakasleak kurtsoan zehar aukera hori, tresnak eskatzeko, unitate didaktikoak lantzeko, eta zalantzai badute hori guri esateko, proposamenak egiteko, eta orokorrean kurtsoan zehar guztia lantzeko. Baditugu ere, astea eta gero kanpaina sartu diren ikastetxeak, orduan naiz eta ekitaldietan parte hartu ezin, egin dutena da, beti egin dutena da, unitate didaktikoak ikastetxean landu. Orduan kurtso osoko lana da, urterokoa, eta gero kontzentratzen da edo ekitaldi nagusiak egiten dira apirileko aste batean, aurten lehenengo astean, eta hori egiten da lan kurtso osoan zehar. Eta gero ebaluaketa falta da, oraindik bukatu eta gero ez da maitzen. Hori da. Datorren astean nik ez nahi lanik gabe gelditzen, guk egiten duguna da ebaluazio bat. Saiatuko gara ikastetxe guztiak berriro ere bizitatzen, eta hori pizko bat ikusteko nola joan den kanpaina, zer izan duten gustuko, zer ez duten hainbeste gustuko izan, ze proposamenak dituzten, eta horren inguruan datorren urterako egingo dugu lan baita ere memoria bat egiten da, sekulako lana dauka horrelako kanpaina batek. Azken finean gobernuzkanpoko erakundeak gara 3, eta honetan lantzen ari garen pertsona zehatzak gara 4 teknikari, eta orduan ezin da gehiegi egin, baina hala ere badugu lan pilo bat honekin, eta oso pozik gaude horrekin egitea baita ere. Orduan, azken finean, hori, astea eta gero, ebaluazioak datoz, memoriak datoz, proposamenak datoz, segurazki koordinatuko gara baita ere Espainian mailako beste lantaldeekin, eta ja datorren urterako prestakuntza guztia egingo dugu gaia erabaki, unitate didaktikoak egin, gero irailerako aukera izateko hori banatzeko ikastetxetan, eta orduan badu lana. Nazioarteko ekimena edo proiektua denez, hori nola koordinatzen zarete internazionalki? Guk badugu hemen Madrilen dugu koordinatzaile orokor bat, eta koordinatzaile hori koordinatzen da beste herrialde guztiekin. Egiten dira zenbait batzar, nire esan horretan ez naiz aditua, ez dut aukerarik izan joateko, baina horrela egiten duguna da beste nazioarteko herrialde guztiekin koordinatzea. Hala ere, esan dudanez, herrialde bakoitzak egiten du bere modura edo bere realitatera moldatuz. Azken finean ez dugu errealitate berdina hemen, Alemanian edo beste herrialde batean. Alemania diot, adibidez, hemen badugu alemaniarazko ikastetxe bat, Iruñan, Paderborn deiturikoa edo. Eta adibidea ekartzen dut, bertako irakasle batek eskatu digulako materialak alemanieraz. Orduan, nik bilatu nituen interneten, baita ere bertako koordinatzaileari eskatu nizkien posta bidez, eta ikusi nuen unitate didaktikoa guztiz alderantzizkoa edo guztiz ezberdinak zirela. Azken finean bertan egiten dute eragin politiko gehiago eta sentsibilizazio gutxiago. Baita ere ez da berdina Espainian mailan dugun finantziazioa eta beste herrialdetan dagoena. Eta ere ez da berdina autonomia erkidego batean dagoen finantziazioa eta baliabideak eta bestean daudenak. Orduan, proiektu bakoitza moldatzen da edo egokitzen da bere inguruko errealitateari. Prozesua ez berdina da, baina xedeak berdinak. Horixe da. Baditugu, esan duzu moduan, xede orokor batzuk, denok komunean jartzen ditugunak, eta horretarako da koordinazioa. Baina hala ere, lantzeko modua ez da inoiz berdina. Zu bazoaz, ez dakit, Madrilera edo beste komunitate, Euskal Autonomia Erkidegora adibidez, beste modu batean lantzen dute. Euskal Autonomia Erkidegora adibidez, beraiekin badugu, lantalde horrekin badugu harreman estuagoa, euskaraz lan egiten dugulako beraiekin, eta horregatik agian gure kanpaina eta berea pizko bat antzekoagoak, horixe.
dira, baina hala ere, bueno, egiten dugu lan, bakoitzak bere finantzazioarekin eta bere moduan. Finantziatzaileak baita ere bere eskaerak ditu beti, adibidez Nafarroako gobernuak baditu eskaera batzuk, beste lekuan agian finantzazio pribatu bat edo badago baditu beste eskaera batzuk, orduan beti moldatzen ari gara. Eta helburuak betetzen dira? Helburua bada, bai, betetzen dira, eskatu dugulako, baina hala ere horrek ez du esan nahi kanpaina honen bidez hezkuntzarako eskubidea mundu osoan zehar hedatu denik. Orduan, guk hori da gure xedea badakigu betetzeko oso zaila dela, baina gutxienez eskaera horiek edo esfortzu hori noski baietz egiten dela eta eragina duela. Bai, eta munduko beste leku batzuetan naiz eta bermatuta ez egon, hemen bermatuta edo gehiago egon arren ez du esan nahi beti horrela izango denik. Hori da, ez da beti horrela izan eta badakigu agian horrela ez dela izango. Orduan hezkuntzaren balorea eta hezkuntzaren garrantzia irakastea oso guretzat funtsezkoa da. Azken finean esan duzun moduan ez dakigu, izan ditugu azken urteotan mozketa larriak hezkuntza mailan, orduan horretan esan behar duguna da, hori gelditu behar dela eta hezkuntza estatu mailan edo garrantzizko oso garrantzitsua den alor bat dela. Orduan zuk esaten duzunez, naiz eta gure hezkuntza eskubidea bermatua egon, badakigu ez dela horrela izango betirako, edo ez dakigu, baina guk saiatuko gara horretan izatea. Eta badugu bermatua, hori derrigorrezkoa dena, baina adibidez unibertsitatera joateko baita ere, ordaindu behar dugu, beste herrialde batean ez da horrelakorik gertatzen, eta denok ez dugu aukera berdina, adibidez master bat ateratzeko. Orduan, zuk esan duzunez, ez dugu hezkuntzarako eskubidea bermaturik guztiz, nahiz eta beste herrialde batzuetan, baino egoera egokiagoa eduki. Nola jarraitu dezakegu aste honetako programa? Facebooken badugu SAME 2019 Navarra-Nafarroa kontua, eta bertan egiten duguna da, posteatzen egiten ditugu gauza guztiak. Bertan ditugu elkarrizketa guztiak, hau baita ere jarriko dugu, segurazki. Parlamentuan egin nuen hitzaldia, baita ere iraunkortasunari buruzko zenbait datu ematen ditugu, beste lekuetako proiektuen pizkoa segimendua edo jarraipena egiten dugu. Eta gero baita ere, gu beti gaude Madre Corajen adibidez, Googleen daukagu zenbakia deitzen baduzue, edo nor deitzen badu, beti gaude hor prest, nik beti nago bulegoan, beste lekuetan egoten ez naiz, adibidez oraintxe bertan hemen nago, baina bestela bulegoan egongo nintzateke jota fuego eta badugu beti telefonoa bertan, beti dago soinuarekin eta hori. Orduan, aurkitzen gaituzue hori, Fundación Fabren, Madre Corajen, Fisk, baita ere Facebooken, eta gero baita ere dugu web orrialde orokor bat, CME, SAME, deiturikoa, Campaña Mundial por la Educación, Semana de Acción Mundial por la Educación. Googleen jartzen baduzu hezkuntzaren aldeko munduko ekintzastea ateratzen da. Bertan daude material guztiak, unitate didaktikoak, gure manifestua, posizionamendua, informazio orokorra, hezkuntzaren aldeko munduko kanpainaren buruzko informazioa eta gauza ugari, badago informazioa interneten bai. Oso ongi unai, garrantzitsua egiten duzuen lana eta bai jarraituko dugu. Bale, mila esker hona etortzeko aukeragatik, proiektua jendeari aurkezteko, azken finean gu beti gaude esan dudanez bulegoan eta ikastetxeekin, baina polita da ere jendeari proiektua aurkeztea. Hurrengora arte. Bale, berdin.